Hiru dimentsioko potentzial osin karratuaren kasua aztertuko dugu. Lehenengo eta behin kasu honetan daukagun energia potentziaren adierazpena aztertuko dugu. Kasa bat daukagu. Halako energia potentziala baita askotan erabiltzen da. Partikulak debagun kasa batetik ezin direla atera. Hori dela eta orduan hartu dezakegu kasa horren kanpoan dagoen energia potentziala infinitoa dela, eta barruan partikulak aske mugitzen direla kontsidatzen badugu, orduan kasa honen barruan daukagun energia potentziala zero bezala kontutan hartu dezakegu. Gure lehenengo kasu honetan hartuko dugun kasaren dimentsioak, hau da, sakonera A, zabalera B eta altuera C diferenteak izan daitezke, eta hementxe daukagun adibide honetan ere daukagun energia potentziala baita banangarria dugu, eta bakarrik aztertuko dugu, gure helburua izango da bakarrik aztertzea hementxe barruan daukagun errodien ekuazioa, non energia potentziala zero dugun, eta hori bai kontutan hartu behar dugu muga baldintzak, ze kanpoan infinitoan denez, energia potentziala kanpoan infinitoa denez, orduan ezinbestekoa da kanpoan uin funtzioa zero izatea. Zero ez bada, orduan dimentsio bakarrean ikusi genuen bezala energia infinitu izango genukelako. Orduan, kasu horretan, hementxeko energia potentziala baita banangarria dugu, eta zuzenean aplika dezakegu, kontutan hartu dezakegu hori bera banangarria dugula, eta potentzial banangarrian ditugun ondorioa daukagula. Beraz, zein da aztertu behar dugun hiru ekuazio diferentzialak, ze banangarria izan da, orduan gure uin funtzioa adieraz dezakegu, separatu, banandu egin dezakegu, daukagu ekarpen bat, horrekin lotuta izango dugu zenbaki kuantiko bat, gero daukagu irekin lotutako beste ekarpen bat, NB zenbaki kuantikoarekin, eta Z rekin doana. Beraz, uin funtzionekin lotutako zenbaki kuantikak N1, N2 eta N3 izango dira. Eta bakoitzak betetzen duen ekuazioa, badakigu zein den barruan zero denez, orduan bakoitzak betetzen duen ekuazioa hauxe dugu, ez? X N1 da berdin N1 X N1. Hau da, X-i dagokion ekuazioa. Gauza bera, iri dagokion ekuazioa. Zenbaki kuantikoa kasunetan dugu NB. Eta energia NB. Eta gauza bera, Z-rekin lotutako pizko bat gora eramango dugu, lotutako ekuazioa. Eta N3, Z N3. Eta hori bai, kontutan hartu behar dugu, hau ez da partikula askea. Hau izango litzateke partikula askeari dagokion ekuazioa, baina kontutan hartu behar dugu, dauden muga baldintzak. Eta beraz, gure helburua izango da aztertzea individualki hementxe daukagun ekuazio bakarra, dimentsio bakarreko errodien ekuazio izango balitz bezala, gure muga baldintzak izango dira, kasu honetan, minus A-biren eta A-biren uin funtzioa, A-biren puntuetan uin funtzioa zero izatea, eta gauza bera beste I eta Z-rekin, eta hortik atera ditzakegu zeintzuk diren X, Y eta Z-ren uin funtzioak eta autobalioak. Baina ez dugu berriro errepikatu behar. Zuzenean erabilitzakegu dimentsio bakarreko emaitzak. Eta hori da egin behar duguna. Oda, gogora ditzagun zeintzuk diren dimentsio bakarrean lortutako emaitzak. Goratzen baduzue, X N1 zera izango litzateke erro bizatia, zeren eta X norabidean daukagun osinaren zabalera, hau dugu X norabidea, X norabidean dugun osinaren zabalera A dugulako,
I norabidean dugu B eta Z norabidean C dugu. Beraz, osina jatorrian zentraturik dugunez, izango dugu sinu n bat. Kasu honetan daukagun zenbaki kuantikoa, x norabidean daukagun zenbaki kuantikoa n bat dugu. Horregatik n bat jartzen dugu hemen. N bat pi zatia x minus a biren. Eta n bat hori genuen h barra karratu, pi karratu, n bat karratu, zati bi m akarratu. Hori da daukagun x-i dagokiona. I-ri dagokiona, zenbaki kuantikoa n bi dugu, eta daukagun zabalera b dugu. Beraz, gauza bera, baina berekin eta n birekin. Sinu n bi pi zati b, x minus b biren eta n bi, da berdin, h barra karratu, pi karratu, n bi karratu, zati bi m b karratu. Eta zetarekin, antzeko gauza, kasu honetan zenbaki kuantikoa, n3 dugu eta sakonera edo zabalera norabide horretan c dugu. Sinu n3 pi b x b ez barkatu. C z norabidean daukagun zabalera c dugulako x minus c biren. Eta energia n3. Bueno, beraz zuzenean, eta hori da honek duen abantaila, potentzia banagarriak ditugunean, ez ditugu kalkulatu behar, Rodien ekuazioa kalkulatu behar, zuzenean erabiltzakegu, norabide bakoitzean, dimentsio bakarreko emaitzak. Eta orduan, 3 dimentsioetan izango dugun uhin funtzioen adierazpena, badakigu zein den, n bat, n bi, n3 dira zenbaki kuantikoak, eta hemetik ateratzen den adierazpena ondorengoa da. Lehenengo, erro, bi, lau, sortzi, zati, a, b, bider c. Eta gero da, 3 sinuen arteko biderkadura. Berriro jarriko dut ez, baina agian ikusteko danak elkarrekin ikusteko, ez da gauza berria dalako, baizik eta agertzen den uhin funtzioak izango duen adierazpena elkarrekin jarrita, zein den, hau da x-ekin lotuta dagoena, hau da y-rekin lotuta dagoena, eta eskenik daukagu z-rekin lotuta duguna. Zati c, z minus c biren. Batzutan nahazten dut, hau da, hemen jarri dut dana x ez barkatu ez, hau da y-rekin lotuta dagoena, eta hau da z-rekin lotuta dagoena, zuzendu dezagun hori, y-rekin lotuta dagoena, eta hau da z-rekin lotuta dagoen ekarpena, hemen jarrita dugun bezala. Bueno, badaukagu beraz, uhin funtzioa, hau da, bera adierazpena, ikusten zuen ez, ateratzen dira, 3 dimentsioko sistema batean, ateratzen den modu normalen antzekoak, ez? Horren irudiak egiten badituzue, honen irudiak egiten baduzue, hori da ikusiko zenutena. Eta gero bestaldetik, energia ere, zer esanik ez, energia osoa, baduka n bat, n bi, eta n3, zenbaki kuantikoak, eta honen balioa da, kanpora ateratzen badugu h barra karratu, pi karratu, guztietan agertzen darako, zati bi m, orduan agertzen da n bat karratu, zatia karratu, gehi n bi karratu, zati b karratu, gehi n hiru karratu, zati c karratu. Non hori bai, n bat, n bi, n hiru, hori batetik aurrera ditugun, infinitor arte. Eta zer esanik ez, n bat, lehenengo oinarrizko egoera zein izango litzateke, n bat, berdin n bi, berdin n hiru, bat dugunean. Hori izango litzateke oinarrizko egoera. Gero, hurrengo egoera, segun eta zein den A, B edo C. Zenbat eta
demagun A handiena dala. Orduan, urrengo ekarpena izango genuken A handiena balitz, ala B baino eta C baino handiagoa balitz, orduan N bat bi balio duena, eta N2 bat, eta N3 bat balio duena. Orduan, hemen txakertzen den zenbakiek balioak eman da, aterako ditugu zeintzuk diren energien balioak. Eta ikusten duzuenez, orokorrean A, B eta C edozin balioak badira, eta haien artean ez badago hain arteko erlazio berezirik, edozin batzuk badira, orduan normalean egoerak ez daude endakatuak, ez? Aipatu dugun kasua bezala. Orduan, lehenengo oinarrizko egoera, argi dago ez dagoela endakatua, baina urrengo egoera, izango litzateke, hau bi denean eta hau bat. Baina hori, beste diferente hartzen badugu, N2 berdin bi dana eta N bat eta N3 bat dana, ez da lehen aipatu dugunaren berdina izango, ze A, B eta C diferenteak direlako. Bai, ordan, normalean egoerak ez dira endakatuak izango. Hori bai. Kasu berezi batean, non? Hori aipatu dugun kasu berezia. Kasu berezia. Zein da gure kasu berezia? Kasu berezia, non? Gure kasa kubo bat bada, hau da, A, B eta C berdinak badira, horrek zesan nahi du, norabide guztiak baliokideak direla. Eta orduan ze pasatzen da? Orduan, kasu honetan daukagun, adibidez, energien balioak, N bat, N bi, N3, ondoren goeran jar dezakegu. H barra karratu, bi karratu, zati bi M A karratu dituko dugu, danak berdinak direnez, A karratu ditugu, eta hemen izango dugu N bat karratu, gehi N bi karratu, gehi N3 karratu. Guzti hause jar dezakegu eta guzti honin baturaren karratuari emon dezakegu N karratuaren berdina. Hau da, ikusten dugunez, mantendu dezagun adierazpen hauz. N bat karratu, gehi N bi karratu, gehi N bi karratu. Adibidez, kasu honetan, argi dago oinarrizko egoera, gure oinarrizko egoera izango dugu E bat. Bai? Non, kasu honetan, energia izango da H barra karratu, pi karratu, zati, bi M A karratu, eta emetik ateratzen dugu bat, iru. Vale? Hori izango izateke oinarrizko egoera. Urrengo egoera, pixka bat gora, urrengo egoerak zera izango dugu. N bat bi denekoa eta N bi eta iru batekin, baina, karo, ez daukagu kombinazio hori bakarra energia berdina duena. Ze bestea, non N bat dena, baina N bi eta N iru bat dana, balio berdina dauka. Eta zer esanik ez, beste hau ere. Hori zergatik, berriro, norabide guztia baliokideak direla. Orduan, aldatzen badugu, N bat, N bi eta N iruren arteko balioak ateratzen diren energien balioa berdina izan behar du. Zer ateratzen dugu honekin? Endakapena ateratzen da. Urrengo egoerak itzikatua, oinarrizkoa bada, urrengo egoerak itzikatu hori, bere balioa H barra karratu, pi karratu, zati bi, M A karratu, eta mintzango bat, lau, gehi bi, sei, bider sei, beraz, iru geratuko litzaiguke, hau da, iru, H barra karratu, pi karratu, zati M A karratu, hau da, urrengo egoerak itzikatua endakatua dago. Eta honen endakapena, G letrarekin izendatuko duguna, irukoa dugu. Orduan, endakapenak agertzen dira, zenba eta sistemaren simetria handiago izan, endakapenak handiagoak ditugu. Eta hori da nolabait honetan ikusten dugunez. Aurreko kasuan A eta B eta C diferenteak badira, ez dago zorizko endakapenak egon daitezke, baina ez daude endakapen argiak, ez? Baina kasu honetan endakapenan handiak ditugu, zer esanik ez. Eta hau, nahiko ondorio hause erabat orokorra dugu, ez? Aplikagarria du beste kasu batzuetan zenbat eta sistemaren simetria handiago izan, sistema horrekin lotutako endakapenak gehiago izango ditugu.